Bueno, gitxida, balorazioak egiteko, ez? Oso epe laburra da, eta segurazki urtean zehar ere, naiz eta pasan urtea ondo amaitu ere, eta azkenengo urteak ondo joan, segurazki urtean zehar ere momentu onak eta txarrak egiten dituzu edo, egongo dira momentu batzuk ba, denetariko balorazioak egiteko. Ondino oso harina da, uste ikusten dugu ekipo guztiak kokatzen da bizela, eta ba, emaitzak apur bat ba, sorprendidu egiten da bezen emaitzak egote hiru jardun aldietan ikusi ditugula, ez? Bueno, lehengunean garrantzitsua izan zen irabaztea, bueno, lasaitasunez eta ipinteko eta olako martxan da asmoa jarraiteko. Eta uste dut konfiatu egin behar dugula ekipo honetan arrazoiak eman ditugulako. Bai, eta ez bakarrik hori, baizik eta pasadan urtean hor kokatuta egoteko liga olako liga batean gauzak ondo egin duela, dituela sano da. Orduan badakigu nora goaz eta ez dela erraza izango, baina bueno, guk ondo egin ditugu ere bai gauzak azkenengo urteetan. Eta, bueno, guk ere ekipo ona daukagu eta gu ere gure rendimenduaren bilagoa. Zei hori, ja, regultasunar hori, azken urtean eskaini dugun erregultasuna hori, ba, gehin ditzen dugu beste partido bat eta horti bagoaz. Ba, hiola da, ez? Guk gu heldu ginenetik, argi izan gain duan, atea joten daben jokalariei, pausua emango diogula. Eta ez bakarrik horregaz, ez niri geldituko edo gelditzen gara ere bai badaukagulaz. Ba, kentzen badugu egin Aketxe eta Hondabarrena hiru lesionatuak, Urtzi daukagu heltzen, Markel daukagu Valladoliden, Remiro jokatzen dabil, Gil ere Oviedon dago, segurazki norbait itxiko dut. Bueno, hor daukuz jokalariak, Unai López de Leganesen, jokalaria ditu hori bai heldutasuna bilatzeko edo heldutasunen ba, jarraian eta Atletiren gerealdian ba, Atletian jokatzeko eta kolore hauek defendatzeko berriz. Bueno, ez, esan genuen noiz hasten dan obra hau eta noiz amaitzen dan. Naiz eta guk nabari ez, pasan azkenengo hiru partidoak esan genuen, ja zizela obra hori, naiz ez da estalkia horregon, ja beste situazio baten zegoela estalki hori, eta ba, inzidentzak euki algin dituela, eta hile honetan ere, aurreratu genuen, ba, ondino obra ez dela bukatuta, estalkia epinita gola, baina ondino euria egiten badu, inzidentzak eukiko ditugula, eta ondino ezin dugula normaltasunez funtzionatu. Epe hori amaitzen denean, ba, ikusiko dugu zein den horren erantzuna, baina uste dugu ja obra amaituta dagonean, ja urrian edo izango dela.